Azken egunetako koronavirusaren agerraldiaren inguruan, Gernika Lumoko EH Bilduk hausnarketa egin du. Formazioaren esanetan, argi geratu da udalak ez zituela jende pilaketak ekiditeko neurri eraginkorrak hartu, are gehiago hainbat ostalarik egindako laguntza eskaerei ez zietela erantzunik eman eta eurek aurkeztutako proposamenei ezetz esan ziela salatu dute. EH Bilduk esan duenez, jaien itxura ez ematea zen udalaren kezka bakarra eta orain argi geratu da ez ikusiarena egiteak ez duela errealitatea aldatzen. Nahasmen eta ziurgabetasun egoera honetan, azpimarratu dute txalotzekoa dela taberna batzuek osasuna eta segurtasuna mozkinen aurretik jarri izana eta ez irekitzeko erabakia hartzea. Agerraldian zehar komunikazioa oso modu traketxean edo akaso maltzurrean erabilitela ere salatu dute, mezu ez osoak bidaliz, errudunak seinalatuz eta alarma sortuz. EH Bilduren ustez, agintariek ez dute oraindik publikoki zehaztu gaueko aisialdeko gunea zein den, baina gazteenak ibili ohi diren Juan Kaltzada kalea seinalatu dute. Aldi berean, alkateak birusa edozein kaletan eta sakabanatuta dagoela esan zuen, gernikar guztiei PCR probak egiteko eskatzearekin batera. Mezuaren zehaztasun faltak, transmisio komunitarioa eta konfinamendu moduko berba potoloekin batera, herritarrengan alarma eta izua eragin zituztela uste dute. EH Bildukoek aldarrikatu dute alkatearen adierazpen horiek ia kolapsora eraman dituztela, osasun zerbitzuek jarritako ezohiko baliabideak ere, proba beharrez zutenak ere hurbildu direlako ospitalera. Horrek emaitzetan atzerapenak ekarri dituela diote eta ondorioz pertsona positiboen kontaktuak beranduago identifikatu eta isolatu direla kutsapenaren arriskua areagotuz.